Bueno, pixkanaka ari da itxura hartzen hau, Begira ze kolorea. Kolorea, karamelua badauka, horrela, ez da izan behar karamelo ilun bat, ez da karamelo bat flan bat egiteko. Hau izan behar da holan... Rubilua. Rubilua, hori da. Rubilua. Gu bezala. Osondo. Hemen, atara ditugu... Profiterola batzuk beteta dauzkagu ja bete inditugu, eta oin erakusteko pixkan nola betetzen diren, bestatzuk horazio beteko izango. Ikusten punta oso fina da, oso punta fina da, eta hemen atzetik pintxatuko dugu, eta junko gea betetzen. Nik hau lagundu. Tak. Oso ondo. Ja, hartzen du, hemendik, tak. Jatera da, eta honella beste pixua dauka, ez da inoiz etxean profiterolak inbaituzue, holan ikusten zuen, hau barrua utza dago. Hona daukara profiterola bere berezitasuna da, egiten dara kanpogotik geruza bat, baina gero barrua utza dago. Orduan guk hor, esne gaina, trufa, nahi duguna bete aldiogu, ez? Gero txokolatekin, edo fondantekin, gero fondan txurilla, kafiarekin, vainillarekin. Ideia bat egiteko. Hau, utza, 6 gramo. Betia, 30 gramo. Ostras, ema krema sartu dio zuen, Horazio. 30 gramo, 6 gramo. Dietan zaudetenak hau ejan, ez zaudetenak hau ejan. Bete hau, mesedez. A ber, 6 gramo zeuzkan, zema sartzen dizkiogun. Krema badaukate, aizpuruko profiterola barruan krema badaukate. Ondo beteta daude. Abixatuta zaudete, gero ez ezan, eske kremarekin. Claro, gero, 6, 32 gramo. Bakarrik. Arrapasak txiribito, bakarrik, lertu inbar da. Honi, pixkat, kotxean ematen bazu, jartzen duena, noa gitarren enbase. Pum, da kreman. Kristal guztia kremakin da. Bueno, ondo, Arizka horreta oso ondo ikusi zaitu pixuan kontuarekin, oso ondo. Bueno, gaurkoan zure zuzendari soldata irabazi duzu. Bueno, zein bar dugu orain? Guain lehenengo gauzak, apainduak egingo dugu, ja karameluak koloriakat eta bere puntxoan dago. Ikusten duzu, ja juten da pixka-pixkanaka loditzen. Hortz bat ero ez ez. Bai, jarri, egila zateko, Pinganillo, ar. Ez da behar, gaina mena izerik hori da izeiken duen erako bakarrik. Ez da izerik orduan berdin da. Hori da, guk hau jartzen du, kanpoan gaudenea izeiten duenea, baina bestela ez da izerik, orduan lasek. Hortzak ez dia putkatzeko. Aritzen dezue. Aritzen da? Efekto espezialak txorienen gaur zuzenean zuentzak, bueno, ari ginena, tontakiriak hemen azten gara esaten da. Eta hori Horaziotan serio garela. Begira, Hori izango zen puntua, ez? Puntua, bai. Eta honekin nointzin behar duzu, Horazio? Bain egingo dugu, apaindu. Apaintza pixkat egingo dugu. Hori gero egingo dana da, gogortu. Hori da. Bale. Claro. Hemen... Onko gea... Hau oskailuan eusez hartu gara, kanpoan. Kanpoan utziko dugu, Bandega pixka txikia jarri zut eta gainean eroriko da. Lasai, ez da ezegertatzen. Beste bat, bazpare. Beti bazpare, holakotan. Eta hau da olatu baten forma, hau da olatu barruan zuk ematen jizu txiribuelta. Ni beti nago olatu barruan. Baina, legunean artikulu bat ikusi nuen, olatu handien inguruan. Hemen Euskalduma gaina badaukagu, nola izena? Bai, zarotzen dauzkagu asimuniain. Asimuniain da, munduan zehar ibiltzen da, munstru horiek bilatzen. Kontuz behatzakin, Bai, lasai. Oie, munstrua direlako. Berria, 10 metrotako olatua. 10 metro baino gehiago. Olakoetan? Bai. Olako bateko harrapatzen badizu? Ze, gero, horrek gero barruan hori labadara, olako garbigailu baten egotea moduan da, ez? A ber, beraien hori ja ondo dago, utziko dugu iskina batian. Bai. Eta hori, bai. Oie, beraien ja, a ber, entrenauta daude. Zu bezala, Bai, hori ibiltzea da, ibili. Eta ja beldurra kenduta, ez, ja ohituta. Eta gero... Gehien bada, olako batek harrapatzen baizu, hor urrazpian buelta batzuk emate dituzu. Hori gero burua jarri berdezu
lasaia, Asik beak jogak eta ezaten zuen, berak egiten konzentrazioekin. duena zenbakiekin hasten da. Hori da, Kombinazioak. 825, 1273. Eta egite ditula zenbakiak esan, bere buruantzat, eta horrekin ez pentsatu, hor barruan zaudela, bueltaka. Bueltaka eta bueltaka. Eta bueltaka. Zein darra daukan olako olatu batek, bueno, zu zarautzen ez da. Bai, beak iten du horrela, juten da, dena jasota, horrela borobila... Bai, pelota bat izango zaman. Eta buelta, eta gero ja nola txalekoa dakat. Bai. Atera zaitu kanpola. Baina atera, eta igual ateatzen danean... Bestolatu bat. Bestolatu, edo beste hiru, edo beste ez dakitzen bat. Bale, orduan oin, karameloan pixka busti duzu. Horrela, eta junko geha, pixka-pixkanaka, formak emate. Ni heldutzen naiz, pixkat hauek gogortu arte. Osa, holan itxoin behar da, ez? Oso ondo. Hori. Osa, nik ez dutziko dio negozo, horazio? Ya está. Billo. Bai, da puntxu bat, bakarrik. Bera pixkat eta bera bakarrik loitz. Horrela. Bakizu ni zain honore teoria badakit, ostalaritza eskolan erakutsi zigutelako zein dan teoria, baina sekula ez dut egin. Oda, pastel bat sekula ez dudala egin, segia esan, badauka azkenean bere komplikazio puntua, ezko? A ber, zue hitzako erreza da, zehuten zaite aizpuruara enkargatzen duzue, biharko zaint honore bat nahi dugu. Deitzen duzue, 9-4-3... 13-82. Eta eskatu eta biharko badaukazue. Baina nahi dut esan hau etxean egitea nahi baduzue, egin alduzue, noski, eta guk animatzen zaitugu beti, Horretako egiten ditugu gaurko saioa bezalakoa, basuek ikasteko nola egin. Piskat pulpoa izan behar zara, gero danak heltzeko, batera. Eskuluzia kat. Baina, a ber, eske kontu zibili behar da, hau, erritena, pila. Karameluan errea dago, da sukaldean dagoen errelik txarrena. Ze horre daukana da, beroa eta jaten juten da. Doa, berantza, zuloa egiten, eta nik egia zen karameloekin aberiak ikusi ditut, normalean hau baino ilunagoekin, eta astakeriak ikusi izan ditut nik egiten, kontu zibili behar da karameloekin. Hala, ja, lehen azukre gutzi zeukan, da botta gehiago. Dale, zukero zurpetzera. Gero zurpetzera, zu korrika egitea. Bai, jumarko duz, egia esan hau erretzeko... Hola, venga. Hau hemen utziko de, ez daki zenentzako, baina, bueno. Horiekin ja nahikoa, bale. Honekin ja nahikoa, honekin ere bai. Hori, Alberto antzaka. Eta guain, beteko dugu. Bale. Hau da, aizpurua style, gogoratu. Hori da. Guain kremakin beteko dugu. Horazio. Krema gutxi, Bai, hori, gutxi, hola, neurrian. Hau eskatzen duzuen egunean, menuen ensalada eta arrai pixkat egosita, eta askoz gehiago ez, Ze bestela, holako traineru bat jamer baduzu, Hemen patroia, patroia hemen atzean, hori hemen proela, hemen hankekoak eta... Zarauzko, tipikoa, gure trainera. Bai. Hau adibidez gu kalkulatzen dugu 4 pertsonentzako da. 4 pertsonentzako da tarta. Eta, klaro. Astuna da, hau krema pila dauka, astuna. Hori da, gero razillo bakoitza, gelitzen da, bueno, hau... Nikoa. Eta gero bi, eta... Hau jaten duenak. Bale, orduan oin, hori otzitzen zaigunean, izango da, gainean jarriko dugu politxe. Bain, moztuko dugu eta utziko dugu razillo bat nola gelditzen da montauta. Bale. Orduan zein ditxe merdu, hori ostu arte, elo ja jungoa, ja... A ber, ikusiko dut. Ja, ondo da, Bale, orduan labana... Eta labana... Zerraskoa, Horazio? Zerraskoa, bai, mesedez. Honekin ondo, ero ondia? Ez, ondo. Bai, ondia baltarea, bestela, Ez, konpondeko naiz. Bai. Oso ondo, behira. Eta hori plater batean? Eta guain plater... Hori da, krasti. Hemen garrantzitsona da, gero karameloarekin pegatzen da, baina poliki jungo geha despegatzen. Hau da, glukosana, ze egiten du glukosa? Hori, elastizidadi hau. Ematen du, apaintzeko. Zan, buah, txabal.
Eta hemen, utzi hemen. Bai. Eta hemen. Gure... Nik ingo gana da, aurrena pare bat kilometro korrika itxera da, eta ero etorriko naiz. Ja gaizki sentitzen naiz, hori azten naizun jaten bakar segituan. A ber, ondo gelditzen da. Ez du nahi? Ez du nahi, badakizu zeingo deu. Zer? Claro, beti geratzen da. Karameluaren trukoa. Itxatzi, etxean lotite ez daukazuela, lasai, beti izango duzue azukre pixkat, karamelua egiteko, eta horrekin berdin da. Egurrezko muebleak, kristala, burnia, nahi duzuena, egintzazue zuen etxea, aizpurua karameloarekin. Aizpurua eraikuntzak. Zarautzen 1900 da, noiztik, da? 81. Laro gehieta batetik. Laro gehieta bat. Zuen etxeetan jarritzazue aizpurua gozotegiko itxaskariak. Hau da, hau, bomba. Bueno, horazio. Hau jani marra. A ber, hau nola jaten da, sardeskakien da. Sardezka batekin, mostutzeko bai. Mostu, labana, emozionatzen ari naiz. A ver. Pena ematen dit hori apurtzea. Bueno, hau probatuko. Hemendik probatu aldot. Alberto, hau apurtuko. Hemen pixkat pain. Oso, paindu gehiago. Bota, honi bai pixkat. Venga. Kanela pixkat. Oso ondo. Horrela. Kafeengo ja, bakarren egozu. Bueno. Hor kafea. Kafeakin. Hori, bueno. Eotuta, ala nola, Alberto okurritu zaio ekartzea gaur alean kafea, eta eskerrak itxasok aurkitu digula, eta hemen ibili gara eotzen, hori bai, atatzen egin pusketa batzuk, hau urrezko olako pepitak izango bazien, txorien bihar etzan egon, jubilatuta. Bueno, orduan, hau apurtu aldotero hau, hau apurtuko, venga. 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 Hau nola, bai, horrela jate, jo. Horrela. Beitu nik? Horrela da. A ber, txorieneko ikusen entzule berrientzako. Horazioak hemen prestatzen duen guztiak bere abizena dauka. Dana dauka, bera Horazio txakin da, baina honek aizpuruan prestatzen duen guztiak abizen badauka. Eta hori da? Horazio, norbaitek gutizia honei badu, ze telefonota, nola deitu behar du? 943, 13, 23, 82. Eta hau bai eskatu inbarko lukete bezperan, Eskatu bezperan, edo igual egun bertan... Goizean, ze guardirako behar dugu Saint Honore bat. Goizo... Baina beta bezperan. Hori da. Obena bezperan. Oberena da. Bai, nik azkenian beraien dako eta zuen dako baita. Ze beraiek ja jakin da hori daukatela, urrengo egunean goizean goiz, jan badukate plangintza gaur rimar duguna hau, eta dauzkau eskaera hau eta daude, 3 pantxineta iteko, 4 bizkotxo, ez da izer, eta Saint Honore bat. Baina, hortara juten dira. Eskatu mesedez. Hau. Dago? Tximeleta gero jango dut. Baina, ostorea, krema, eta... hau gandik da. Oso gana. Hau da, gero, karameloa, kuruskari